Agurterdi, ostera ere, Pasai Donibanetik, arrauntzaleok. Laugarren CMO Valves bandera eskainiko dizuegu, gaur estrenatuko den, estropada ere muan jokatuko dena. Horra, Pasaiako badia, historia hundiz, askotariko historioz, kargatoriko lekua, babesleku naturala. Horra, zen butu forma hartzen duen, eta hemen berriz, Euskolabel Ligako zelkapen nagusia. Lidera Orio da 46 puntu eta dagoeneko 3 bandera baditu. Bigarren lekuan Zierbena 42 punturekin. Urdaibe hirugarren 39rekin. Donostiarra laugarren 37 puntu eta gaur 8 etxean irabazitako bandera dagoeneko hantxe, euren bitrinan. Hondarribia da 5garren, 6garren Getaria, 7garren Ares, 8garren Ondarroa, 17 puntu. Lekitarrak beste hainbeste ditu, baina Lekitarrak bederatzigarren dira eta lehenbiziko txandan ariko dira. 10garren San Juan, 11garren Kabo eta azken lekuan Kaiku 9 punturekin. Eta esan da bezala, eremua esan eta zen ari gara, eremua estrenatuko dugu eta Eritz Hernandez zeu izan zara arraunlariekin. Bai, alaxe da Ibon, eta iritzi desberdinak aurkitu ditugu. Neskek kanpoko balizetara joan nahi zuten bitartean, mutilak urduritasunez beteta zeuden, kanpoan zer aurkituko duten. Hitz egin dugu, baita Jon Salsamendirekin adibidez, beak aipatu digunan arabera zikina emanda dago kanpoko balizetan, haize frantziarra ere bai, frantzesak ezagutzen den bezala, eta hauxe protagonistek esan digutena, aipatuta. Kezka dago, gaur nola eragingo duen kanpoko baliza horrek? Ganera luze bi eta ostabetiko formatua, daia, zera moldatzen garin bakotxa horretara. Honena hori, danok kale barrenetiko izela, eta ia, bintzate hori daukau. Hai hor dauko, urteteko momentu hor dauko, komplikaten da hor desente, gero suposatut garbitzuko dela hor kanpo aldera gehiago, baina hor txen egongo dela nik ustot klabia. Transizio horretan ian nokeitzen den onduen, eta ia horre suerti badau edo ondo etxe badu. Erlojupeko pixkata tipiko bat izango dela, batetik, distantzia bera, ez da, luze bakoitzeko, ziagoga bakar izango da, bi luze izango dira, ligan ezoikoa, eta bestalde luze horiek gainera hasieran erdikaldean edo bukaeran oso baldintza ezberdinetan arituko gana ordu. Eta hor kanpon dirudienez, estropada ordutegian haize frantzesa, ekialdekoa izango da, eta hori normalen itxasoak inastutzeanen, bestaletik datorren itxasoakin, zakartu ditugu asko. Metro gehiagi ez dira hor kanpon, baina 100 metro izango ja gutxienez, eta junda etorrin hori nik uste erabakigarria izan daitekela olako erlojupeko baten. Bueno, ea nola moldatzen gehan danok eta zer ikuste den. Ea nola moldatzen garen eta zer ikusten dugu entzun dituzue Jon Salsamendiren hitzak iparrekialdeko haizea dabilor eta behar badalankideok hau unegoke izan liteke gogoratzeko itxasbera oraintxe izan dugula. 6 eta 6 minutu han, gutxi gora bera, eta urak dagoeneko gora emana behar luke eta badakigu naturaren kapritxoak edo legeak zein diren eta askotan marea aldaketak ekartzen duela horra haize aldaketa. Oraintxe, 6 eta 7 minutuan izan da teorikoki itxasbehera, hori nolabaiteko gertuko datu bada, beraz, Euskolabel Ligako 3 txandak, Euskotren Ligako 2 txandak ez bezala, urak gora eman da jokatuko dira. Jarraitu beharreko arretagune asko, bat, nabarmena, Salsamendik esan duena alegia, ea ze norabide hartzen duen haizeak kanpoko gune zikin horretan. Iruditan, Kaiku, Ligako 12garrena gaur aldaketa batzupai, nabarmenena, atzeko txopan, Iker Jimeno, Kastroko patroi veteranoa ikusten baitugu baborrean Pei Oliban eramandu, 2garren Tostara, Suleiman Rau, espaldatik, eta estriborrean, Markel Lortza, ostera ere, 3garren Tostan, gerrian, Diego Muro, gaur ranketik, beraz, Jon Elortegi, Txapaz, zerbaiten bilari da, jarratzen du, Egoskor, pasaden asteburua, egiari zor,
nahiko apala izan baitzen, sexta otarrentz. Pestainarekin, Pestainarekin eta argi, baborrean, metakrilatozko palka bat baitarama. Hortik atera kontuak. Horra, entzun duzue Jimeno. Abian da Bizkaitarra. Kaikuko ontzia. Ota dituzte lanera. Bi luze lanerako. Biak oso luzeak. Bat kanporantz, bestea barrurantz. Eta, behar bada, ez dugu, komeni adina nabarmendu, hor, une batean ez, bi unetan, norabidea aldatu beharko dutela patroiek. Estriborrera, 15 gradu, gazteluaren parean, eta ondoren, baborrera, estriborraldera, ekialderantz. Iruditan, Kaboko ontzia, Gago gaur patroi lanetan, Manuel Gago, Iago Dabilak, aurrekalari lanetan jarraitzen du. Arrolari eta entrenatzaile. Horrentxe, palak behera. Abante! Jamutilak. Horra, Manuel Gago, gaur Martin Leboran, lehorrean geratu da. Eta Kabokoak pasaden astean. Auspoa eta arnasa hartuta lanerako. Ikusi duzue, zer daramaten aurrean, palka txikia. Lehenkaik ikusi dugu, metakrilatoko palkarekin, Galiziarrak palka txikiarekin. Tapakirik gabe. Eta ara. San Juandarrak palka eta tapakiarekin. Hortik atera kontuan, ze errespeto eragiten dien gaurko estropadak. Entrenatzaileei. Joseba Fernandez prestatzaileak movimentu desente egin ditu, bere ontzian Ander Makazaga estriborranketik Etxabe Hartzailuz aurrerantzera manditu, eta baborrean Adur Mitxelen abaianketik, baina begira, Larre bigarrenera jetxi du, Aritzi Bigoien espaldara, Ibai Laboa boskarrenera, Urbizu laugarrenera, zalea da horretan Joseba Fernandez. Eta Ibon, zaleak burrumbaka, etxeko trainerua atera bezain pronto animoak, beraien banderak eta txaloak egiten, ez da gutxiagorako ere, denok espero genuen San Juan Untzia zertxobait gorago izatea, ez dago momentuz, beraz, demoraldiaren norantza aldatu beharrean dira Joseba Fernandezen mutilak. Lehenbiziko estropadak, gaur 15, Bilbon jokatutako ark, maitzak askarra lortu, eta nolabait ere hori ordaintzen ari dira. San Juandarrak, hemen, zagutzen alduzu estriborra onkeko hau, Osertzaldai, eta berak prestadutako, baderila, nekitxarra, 9. da selkapenean. Beñat Robles gaztea gaur, naketik, Robles zatika, Diego Otero ere karri du maztatostara, eta 3. Amor Hortu eta Rubio, azkar makurtu da Iñaki Goikoetxea sagua, azkar makurtu denez. Astunak izateko arriskoak hartu eta errepikatu egingo dugu. Gaur, 3 une oso ezberdin izango ditu estropadak. Kanporantz bezala, barrurantz. Lehenbizikoa, hasierakoa eta bukaerakoa. Badia barruko ur moteletan. Bigarrena, orain, Kaiku, Gaztelu azpiko. Arroka bazer hori libratu eta pixkanaka, kanpoko moilara arte, han ikusten den itxasargi hartara arte, faro hartara arte, olatu garbi-garbia bilatuko du. Kanporantzen barazurik eginez eta barrurantz asko aprobetxatuko dena. Eta geroan, behin puntak libratuta, zikina ikaragarri. Joseba Fernandez, San Juandarren prestatzaileak aste honetan esan da. Behar bada, Kosta Kantabri osoko lekurik, eremurik, nasiena kanpoan. Manuera pasaz, 37 paladan San Juandarrak. Egaina patroia bukatzeko eta bukatzeko. Hauxe gozatzeko unea, herrian arraunean, zaleen aurrean, arrauna bere adenean, bere erraietan bizi duen herria da, San Juan, beste batzu bezala Euskal Herrian,
Hauxe, une gozagarria beraientzat. Nekaiku. Lehenbiziko referentzia. Lekitxarraren aldekoa. Norabide ezberdinak ere bai, Kaiku, erabat estribor aldetik nola joan den, eta etxeko trenerua, Gaztelu azpian. Erdirago, kanal alderago joan da. Orantxe sartuko da San Juan, nolabait ere, bigarren gunean. Bigarren eremuan, bigarren zonan, nahi baldin baduzue. Kabo. Kabo dagoeneko, hortxe. Olaskak bere rankaldean, antzemateko moduan da. Denborarik onena argi, etxeko treneruarentzat. Lekitxarrari, bat. Kaikuri, 5, eta Kabori, 9. Eta lehen ibon aipatu duzu, orain marea goran datorrela, haizeak ere gorako norantza edo joere izango du datorren ordu eta minutuetan, ikusiko dugun ze puntura arte eragiten dien gainontzeko txandetan dauden arraunlari eta traineruei, baina, bueno, bada ez bada agian lehen txanda honetan, aprobetxatu beharrean dira, haizek gehiagorik ez dagoela. Normalena orain haizeak goxatzera egitea izango litzateke, baina sentitzen eta ikusten duzuna esan, eritz, mare aldaketak, berarekin baita karraskotan, naturaren elementuen aldaketa, horra, Kaboko Galiziarrak lehen aipatu moduan, pasaden astean, euspo hartuta, horra, nola ikusten diren dagoeneko, olatuak pixkanaka, kanpoko punteretara hurbilduz, oraindik garbigunean Kabo. Eta hemen kontuak zikintzen, estriborretik. Hor. Rankairean. Zenbat estimatzen ditugun lankideok. Plano hauek, irudi hauek. Askotan ez da, itxaso handirik behar. Kontuak ontsi barruan, petraltzeko eta zikintzeko eta erretzeko eta nahazteko. Ia orain, nola egiten diren ontziak, egoera berri horretara. Han Lekitxarra. Baborretik haizeak entzun duzu esagua. Hemen egaina. Eta referentzia txarra etxeko treneruarentzat. Han, Ababorreko banda. Mitxelen Alarre Fernandez Urbizu Laboa eta Irigoien. Estriborrean Makazaga, Etxabe Hartzaliuz, Muñoz Rodríguez da Arrua Barrena. Erdi-erditik, Ubidiaren erdi-erditik, lehen ikusi dugu batimetrian, hor, ekialdeko bazterrean, 13 metro, Senoko zulua ere ikusten dugu. Ez baldin badakizue, esango dizue, zuri ere bai, eritz. Baldakizu hor bigarren, gerrate mundialean eta urpekari bat, submarino bat, egoten zela hor. Ez daukat idearik ere. Bai, hortxe, ekialdeko alderdian, eta horra, orain, Ababorreko argi gorri hori libratu, eta hor, petralduko zaizkie kontuak arraunlariei. Espero dezagun gaur urpekaririk ez ikustea ibon, bestela seinaletxarra izango litzateke. Ez da broma, Ez da broma. Historia luzea da, baina hor bigarren mundu gerran, eta bigarren mundu gerraren ostean, hor ikusten dugun, Senoko zulua deitzen zaion, nola baiteko, gune horretan hor txegoten zen urpekari bat. Dagoenek, hori egainak zer esan duen, une garrantzitsua, arraunketa egokitzeko, branko hori zuri, abestiak duen moduan. Ze diferentzia, estropada totala bezala, bataiatu genuen, pasaden astean, eta zer duen? Arraunlariek, entrenatzaileek, entrenatzen dituzten, egoeratenak, estropada bakarrean. Brankaz eta poparean. 14 Kabori. Une honetan erreferentzia San Juanen aldekoa. Kabori 14. Kaikuri 8. Lekitxarrari 2. Han Kaikuko aurrekalariak zer egin duen. Hortu altzarete. Lotuta zijoan Daniel Gartzia eta askatu eginda. Kaiku estropadan da.
Eta Jimeno piztuta. Bonin txarti eta estribor espaldan. Anan. Ontziaren banderatxoak. Nahiko erakusten digu, ipar ekialdeko haizea. Arraunlariak hemen behintzat bat ere maite ez duena. Amorragarria baita. Periodo gutxiko haizea olatu ekartzen du horrek. Noizko aliatu. Ez nahi baino lehenago. Daniel Gartziari abisua. Horra. Arraun motza pronto. Barrura. Arazori gabe. Haize olatua nagusten ari zaio. Ondoko itxasoari. Eta orain, beste kirol bat bailitzan, barrura atzarrauketan. Beste segundo bat, San Juanek lekitxarrari. Fernando Ruiz, Nielgo, Olivan eta Manuel Crespo. Eta orain, popare giroa, Olatuak, horra. Aprobetxatzeko modukoa. Kabo badoa balizaren bila. Espalda proa. Espalda. Sometro. Luzeak eta gogaikarriak egiten dira horiek. Alka txiki horrek ez dio lagunduko espaldian, jago da bilari. Eta, zandizuegu, gaur, Patroit, gazteagoaren aldeko apustu egin duela. Dabilak, han entrenatzaile eta arraunlaria, Zabaletik, oraindik ez, oraintxe. Tamazazpio goita mezortzi, bederatzi segundotako zuloa, Bizkaitarren eta Galiziarren artean. Vamos! Tiro! Manuel Gago, patrontza lanetan. Tiro! Atrás! Babor lana dago orain hor galanta. San Juan darrak dagoeneko palizaren gainean dira. Goazen Arrosekin. Kaikurina txikitu egingo dute. Trabesten denean gera dezagun, gainako songi sartu du ontzia. Oraintxe. 10 minutu eta 14 segundo. 15 segundo biluzetan San Juanek Kaikuri. Aldei karagarria. Eta une honetan GPS-ak San Juan eta Lekitxarren artean 4 segundo markatzen ditu Gipuzkoarren alde. Hanbeste detailea Arregi nola lotu den. Dagoeneko poparean erritmoa sarrituta. Hori olatua du San Juanek. Lekitxarra. 20 segundo baditu. Balizara heltzeko. Ez moteltzeko. Jurgiri abisua aurki. Segi baborrak. Izango goan. Zuzentzule. Trenerua trabestean geratzen da kronoa. Ez lehenago. Oraintxe 20 segundo. Beraz. Lan erditan erreferentzia etxeko treneruaren aldekoa. 6 segundo. Baina zer dira horiek gaurko giroarekin. Pasaiako badiako sarreran. Ondo jotako olatu bat. Bai, eta gainera ikusi dugu, emakumezkoetan, bueltako luzean behintzate diferentziak horregin direla, hor markatu direla, eta kontuan hartuta bueltako luze hau are luzeagoa dela, eta gainera olatu gehiago daudela kanpotik barrurazkoan, edo zer gerta daiteke Ibon. Bueno, gertatzen ari da San Juan barrurantzere erreferentziarik onena markatzen ari dela, eta dagoeneko jandiola Kabori minutu erdi luze bat, eta Kabo zuloan, Pasaiako badiako sarrera hau enbutu bada eta enbutu horretara itxasoak sartu nahi du. Ondoko itxasoak estriborretik, haize olatuak estriborretik. Marinel lekua, zalantzari gabe, anan egaina, kanpoko posturan olatuari eutxiz. Orain bultzakako indarrean. Ikin berriro. Referentzia, Lekitxarrak 6. Barka San Juanek 6, Lekitxarrari 13 Kaikuri.
Dagoeneko bizkaitarrak barruan behar du. Baina izan gogoan, ikusentzule, estropada zale, olatuak hemen, badia barruraino laguntzen dutela. Lekitarrak ere hartu izango du olaturen bateritz, bostera etorri baita. Bai, eta gainera patroia jaioa da, holakoetan esperientzia duna. Oker espanabil ikusi nion aurrekoan fitxan 45 urte klubean, ez dakit hori izan daiteken edo ez xaguari, baina urteak pasa ditu Iñaki Goikotxeak olatuak hartzen eta norbera baino ono, olatu horiek aprobetxatzeko eta San Juaneren, uberara hurbiltzeko gutxienez. 45 klubean gehitxo iruditzen zait, berak 48 bederatzi izango baititu. Bai, ala izango da. Baina 30 gora bai patrontza lanean. Kluberdina, argi, Lekitxarra 3 segundora, 3-4 segundora jarri baita. Eta atzeko txopa hori goian ikusten baduzue, horrek esan nahi du treniru hori olatuan datorrela. San Juanek olatua. Hori olatua du. Karo. Ez dutzi nahi olatu hori, Ez dutzi nahi egainak olatu hori. Hay que marcar diferencia. Preparo esta ola, atento. Eta unetan txe, ikusleok, kanpoko zikineen butuaren barruan bideratu egiten da. Eta barruko patxada hori olatua du. Beste bat. Ahora, equipo. Dagoeneko garbigunean dira, baina kanpotik datozen olatuen lagundu egiten dute. Juégate. Eso es. Anan. Hola, montar Berriro. Berriro, bai, barruan da, gainean da ontzi hori. Argi Lekitxarrarekin, 4 segundora. Orain ari da zulo egiten olatu honekin, San Juan. Saiatzea, equipo. Atentos, Miki. Otra. Esta vez. Bai, olatu honekin, 4 segundotan areagotu du, zuloa San Juanek. Ea orain, puntetan sartzen Lekitxarra. Olaturik bizienak hemen, Kanpoko olatuen bultzada, eta barruko garbitasuna. Estamos dentro del equipo, Atentos, Miki Namar. Reviento y lanzo lejos. Atentos. Dagoeneko barruan, izun duzuen derregaina. Barruan dira. Olatuek indar gutxiagorekin lagunduko ez diote arraunlariei. Eta kanpoan pilatutako neke muskular osoa orain txasiko da. Arraunlarien gorputz zaildu horiek erasaten. Minutu erdio jandio San Juanek kabori. Eta une honetan San Juanek Lekitxarrari 9. Olatuak hobeto zukutu dituzte San Juandarrek. ¡Que duelan las piernas! ¡El apello! Hankaiku, 24. Bueno. Gaur zuzen bidean Kaiku Kaboren aurretik izango da une honetan 16 segundo. Bi ontzien artean. ¡Ahí va Suri! ¡Atrás! ¡Apasún, hijo! ¡De final! ¡Una! ¡De llegar! ¡Atrás! ¡Apachinche! Gustura dator. Kaboren aurretik baita Kaiku. Hemen Lekitxarra. Jugarren tostan, Jon Rubio gaztea. Bitxao Dariola, oko zulotik. Segi motel. Dagoeneko badia barruan, Antxe garbigune harrapatuta, Lekitxarra. Badiaren erditik. Hortakarren batek esan du, gainean datozela oraindik. Eta argi Ibon, San Juanek espadu kabo harrapatzen, hemen behintzatuletatik oso gertu ikusten ditugu biuntziak, ez dakik gero, gure txoriak zen horrelako irudiak eskaindiko dituen, baina hemen behintzat oso gertu ikusten ditugu. Bueno, nahi alduzu GPS-aren datua. Une honetan, 39 segundo San Juanek kabori. Beraz,
hogeita bat errekuperatu beharko lizkioke. Gehitxo iristen diot. Lekitxarra eta San Juan eta Lekitxarren artean, 7. Zimeno bere mutila zukutzen. Crespo eta Muro hanketik. Eman eta eman. Noizko bukatu. Eta orainera bat, trainerua indar fisikoz mugitzen da. Tira bestelanik ez. Argi, dagoeneko azkeneko hamarreko joaldian sartuta Kaiku. Ea Bizkaitarrak beste 3 paladan, 1, 2, eta 3. 20 minutu eta... Bueno, 20 minutu eta 30 pasata. Gaur eskuko kronoan, 20 minutu eta 30 segundo. Urrengoa, helmuga marran, Cabo da Cruz. Izango dugu, Boiro kontzia. Asko galduta, gaurko erlojupeko honetan, bien bitartean San Juan darrak. Jota zu eman eta eman, azken txampan. Ubera pasaz oraindik. 51 paladan. Lekitxarra eusten eritz, badia barruan. Bederatzi atzetik ibili da, une honetan 6. Bai, xagu entzuten genuen, estutu, ez dira gehiagora joango, eta badiru dibintzat helburu hori lortzen ari direla izuntzakoa. Amabost baino gehiago beharko dituzte Galiziarrek oraindik. Bakarren bat ez doa hor, ederki. Bere marruek salatzen dute. Azkeneko 10 palatan sartuta, Galizia kontzia. Atzerapena hundiarekin. Minutuko 52 pala joz. 20 minutu eta... Pa! 52. 20 segundo, Kaikuren atzetik. Han San Juan. Saio bikaina eginda. Joseba Fernandezek prestaturiko trainerua. Etxe kontziak. Pa! 20 minutu eta 9 segundo. Aurrekoen denborak txikitu egin dituzte San Juan darrek. Estropalariak. Ostati jetxita horru eginda. Eta lehenbiziko txanda honetan, helmugaratzeko geratzen zaigun ontzi bakarra. Han Lekitxarrak. Ez dute San Juanen denborarik onduko. Iraria beharko lukete azken txampa honetan. Azken 10, gehiago bai, beharko dituzte. Gero esan duen, Gero ez da mutzeko eman orain mutilak. Erritmoa gora. Roita paladan hauek ere. San Juanen denborarik ez du onduko Lekitxarrak. Kaikurina eta Kaborena bai. Este 3 bat. 2 eta 3 bat Lekitxarrak. 20 minutu eta 17 segundo. Honen bestez, Eusko Label Ligako lehenbiziko txandako denborarik onena etxeko traineruak egin du. San Juanek 20 minutu eta 9 segundorekin horixe ondorengo bitxandetako 8 ontziek hobetu beharreko denbora. En breve partida ya. Agurterdi arrauntzaleok berriro ere Pasait Onibanetik. Horra lehenbiziko txandak utzi digun denbora. San Juanentzat denborarik onena 20 minutu eta 9 segundo, bigarren Lekitxarra 7. Kaiku 3, 23 eta 4 lekuan Cabo 52 segundoko atzerapenarekin. Eritz Hernandez, zeurea da hitza, ondoan daukazun protagonistarekin. Bai, gurekin baitu Ander Makazagarraularia, Ander zorionak. Ni esker. Bueno, denok jakitun gara, kanpoan zer nolako girua aurkitu duzuen, benetan jakiteko neskekin ez du ikusi, zuekin bai, nola dago kanpoko baliza hori?
Nahiko zakar dago, baina egia da aste honetan entrenatu duguna, baina pixka laxeixio dagoela, orduan, bastante ondo moldatu gela esango nuke, eta ikusi beharko baina bertze aldatzen, aldatzen, o ze pasatzen. Gaur, etxoko estropada, klabe guztiak manejatzen dituzue hemen, estropada hasi eta buka nagusi izan zedate txanda honetan, helburua beti jakina bigarren txanda horretan egotea edo bideratzea behintzat demoraldia. Bai, gure pausoain, hasi duen bezala ikusita, beste pauso bat ematia da gora, eta ni ustez gaur, hortako estropada hona izan gala. Okerrezpan abil, 14-15 urte daramatzazu klubean, iaz, zurekin komentatu genuen ere San Juanen igoera historiko hori, gaur etxeko estropada, azkenean heldura, kaera, nola sentitzen zea? Emozionatu, ikusita herria oraintxe nola dago, tema jende etorri den, berriro lehenengo maila San Juanera bueltatu dela, eta gutzako gaurko estropadak kriston motibazioa zan, eta ni uste eta ambientiak erakusteula hori. Ander, lortuko aldugu zure patroia egunen baten hemen gurekin izatea? Uste zaila da, baina ni uste konbentzituko egula estropaden batean hemen neoteko, así que hortan egon gobea. Kosik ez du egiten? Ez. Eskerrik asko Ander da zorionak. Zuri. Saldu nahi gainak. Ritz. Ez du nahi izaten Anderre gaina gurekin egon, ez dakit niregatik den, ero ez da izergatik Josebarekin hitz egin dut eta konbentzituko dutela esan dit, baina ez dakit momentuz behintzat irrifartxu hemen dut orain noendoan kamaraz kanpo bai, baina aurren ez du xeri nahi. Badira alakoak ere, nire ezagutu ditugu, alako profilean sartzen diren arraulariak, horrak azte horiek ere. Ibo, lortuko dugu. Parretxikiarekin gustura da, egindako estropadarekin, Ander, egaina, dagoeneko hemen, irtera inguru honetan ikusten ditugu bigarren txandan hariko diren laguntziak, ateratzen aurrena ondarroa izango da, ondoren Ares, hirugarren Getaria eta laugarrena sailkapeneko 5. sailkatua, alegia Hondarribia. Beroketak eginda, dagoeneko ontxek, isiltasuna nagusitzen den unea, traineruan, eta horra ondarrutarrak sailkapeneko 8. dira 17 punturekin. Xanet Jimeno Patroi gaur Alberto Landa, Baborrean da laugarren tostan estribortik, ekarri diorraztik Iban López, Mastatostan eta ostera ere, Jon Aspiroz, Babor espaldan, hortxe ikusten dugu, garai baten arraunlariek eramaten zuten, zinta eta guzti eta estriborrean erraztik, Llanas, Asier eramandu, estribor espaldara, Jon Carrillo sartu da, Oskarren lekuen, eta Antonio Torres, laugarrenean, Areseko Galiziarrak ere, pronto, eta gaur, Pelaez Otaz entrenatzaileak aldaketa bakarra egin du, beti ere, azken estropadarekin, alderatuta bere ontzian. Adrian Cordero, 3. tosta Baborrean, hortxe ikusten duzue, azkeneko freskatu bat eman, lepoatzean, garondoan, Tarri zintzurrak freskatu, eta lanerako pronto, Galiziarrak. Getariarrak, horra, gaur Jon Larrañagak mugimendu asko egin ditu estriborrean. Hara, Manterola, Castillo, Gorostiaga eta Aristi Muño, tosta bat atzera ekarri ditu. Txopaldera, Anje Etxaniz, hanketik 5. eta Jokin Iraola sartu du estribor espaldan. Nicolas Rodríguez, aurrekalari lanetan. Jokin Aizpuru, 3. treneruko gerri-gerrira jetxi du, Aizpuru. Imanola Izagirre eta Igor Gomezek ere, atzean, Baborranka eta Babor kontranka, trukatu dituzte, eta Murriondo 4. Eta hemen berriz, Hondarribiko ama Guadalupekoa, Patxinkolaz horixe, Orbanenos prestatzaileak egin duen aldaketa bakarra, hor xingola beltzare ikusten duzue, Hondarribiko arraunlarien soinean, aste honetan, Miren Zabalak utzi gaitu alegia, Mikel Orbañanos, bere zeniden amak, aste honetan, eta hortik xingola beltz hori, eta hemendik esan gabe doa, besarkada handi bat, eta gure bultzada guztia, Mikel Orbañanos, eta haren
sendiarentzat. Nola ezpa. Ondo arretorrak, pronto. Bueno, horrentxe eritz, hemen ohar bat pasai date, Iñaki Goikoetxea Xaguk, 56 urte dituela. Argitzeko. Bai. Orduan neuna bien oker. Beste gehiago ematen izkion. Hala beharko du. Goiti tira duzu. Bueno, Antiguako ama, lanean da dagoeneko. Zorte hon mutilea. Eta aipatu du adina Ibon, ama Guadaljuegoa. Antiguoko amaren txopan, gaztea ordea, Bai, Xanet, pasaden urtean, hasi ditzegun hau, patrontalanetan goiko treneruan, Geneago Zelaiarekin, okerrezpanago, eta urtean berari da, arraun luze hartuta, Zitera gorra, arraun hilara blaitzua, zuri-zuri, albotan aparra utziz, 40 paladatik gora oraindik, Antiguako ama. Eta luzatuz. Jarezeko galiziarrak. Solo Rambi. Abajo. Kasotero estriborrankean, urduri asko. Abante! Ibon eta datu bat ematearen eta gure marinelei eskerrak, hemen ontzian ditugu marinelei eskerrak, aipatu, haize aldatu egin dela, orain egoko joera du eta ikusiko du, eragiten duela edo ez. Hemen barruko banderatxoak ere, irterako palizak horixe markatzen du, baina hemen eritz askotan kanpoko haizea, bueno, zurrunbiloak ere sortzen dira, gaur ego haizerik ez dabil, baina litekena da, zurrunbilo horietako baten ondorioz, hemen barruan, egoikutu hartu izana. Aresko galiziarrak, denboraldi hasiera oso ona egin dute. 7 ditugu sailkapenean. Sigele, zunduzue. Iazko denboraldian playoffean itxura tankera ona zuten Arezkoek, eta urtean konfirmatzen dihar dute Ibon. Han esperantza. Tapaki eta guzti. Unaiz Eizagirreren ontzia. Han Eizagirre. Hartu du berea duen postura. Esan dizuegu lehen eskifaiak aurkesterakoan. Jon Larrañagak gaur. Estriborrean aurkidantza handia eragin du. Dotore asko, 13 arraunak. Sartu eta atera. Batera. Zertera luzatuko dute, minutu terdi ingurura arte. Kanpo taldean, Frankan mugimendua sumatzen hasi arte. Hala, dagoeneko Jule Manterola, gehiago etzanaz, nabarmen. Hemen ama Guadalupekoa. Asmatzen duzuen ordoan atzeko txopan. Nor bestela ba, Joseba Amunarriz. Lareun estropada. Teka Eliga sortu ezkeroztik, 2003an, denak ez, baina oso gutxi utzi dituenez. Oskarren lekuan, sailkapen nagusian, ama Guadalupekoa. Den ziklo aldaketa bete-betean. Arrobia begiratu, eta hango gaztez, bete, eta hornitu dute trainerua. Gaur, gure kontutan, 9. Lehenbiziko referentzia, beraien aldekoa. Hondarribiak segundo bat, Getariari, Aresi eta Hondarroari. Hondarroa dagoeneko, erritmoa zabalduta, nabarmen. Lanean, gurutza abiadan, azpidoz lotuta, espaldakoak zeinen ongi ikusten ditugun goitik lankideok. Plan horretan bikain ikusten genuen aurten tronarekin gauza askoari gara ikusten, eta Hondarroako 3 aurrekalaria bat, eta espaldakoak lotuta. 40 paladan Hondarribia, zunduzua Amunarriz. Marreko askatu du. Minutu terdi, irtera joezkeroztik. Eta Hondarroak dagoeneko
Gaztelutik behera behar du. Ekarri lau! Esan behar banu, estriborra bilatzen. Ondarroa. Itxosun sartzen gaz! Hori, nalduzue. Guazen ekipatu! Ondarroako euskalkian, itxasuan sartzen ari direla. Zinta horiek ikusiko dituzue, arraularien, gerriparean. Horiek, zinta elastikoak dira, arraularia lotzeko, postari lotzeko. Joan López bigarren tostan gaur, Xabi Azkarate jugarrenean. Eta ahorranketik. Ananan dagoeneko Ondarroaren franka, hasi da gora eta bera. Amunarriz makur eginda. Vámonos de espalda, marrako bat! Aibo Iñarbi campeón, Makurtuta begira nola diokoan gainera. Bat! Jai beide! Earki, Joseba. Intidu hona bukatzen, earki, Jarri gaitu kabeza de regata segundu bat aurretik, vale? Venga. Mikel Orbaña no zentzun duzue, harrituta nauka Joseba Amunarrizek begira nola dikoan, makurtuta baina pikotxian ez, iserita balego bezala. Hori da hori gero, abildadea. Abildadea eta lana dago hor. Askotan aipatzen ez duguna, patroia ikusten ditugu, baina patroiek ere urte osoan egiten baitute lana. Aerobikoa eta bestelakoa ere bai. Estropadaren buruan, Hondarribia Oraintxe, Getaria eta Hondarribia segundu berean kokatzen ditu GPS-ak. Nora bidea ere, txukun asko ikusten dugu ba, tornaren irudiarekin. Eritz, patroia entzun da, azentoa ezagundu nongoa den. Bai, okerrez nik irudirik ikusi ez dut ikusten, baina Galizia inguruko badirudi badela. Ezagundu, hau ez da gure alderdikoa. Bai, gainera ipatu duzu Amunarriz, beste esperientzia duen, liga honetan, esan genezake, gutxienetako bat izango dela, estropadere hau ezagutu ezakeena, lehen aipatu dugu, 2013an egin zen hemen azkeneko estropada modalitate honetan esateko modu baten, eta bera okerrez banabil, dagoeneko Ama Guadalupekoaren txopan egongo litzake. Ea, Mikel Orbañenoz. Direzio fondo, Joseba, earki gua, earki. Aiziak egotako dituta, segi horrei. Argi, earki gua, orain baliza hori ikusten alduzu ikusleok, orain patroiek norabide alda dezakete. 15 gradu estriborrera. Horixe, ere munen berezitasuna. Barka, 15 gradu baborrera. 15 gradu baborrera, egin beharko dio. Munarrizek eta gainerako patroi guztiak, Oraintxe. Horra aizea badabilenez. Nik esan behar banu, Ares oso estriborraldetik. Nahitea edo nahi gabe, ero galdetu beharko genioke, patroiari. Une honetan, erreferentzia Hondarribiaren aldekoa, esperantzaren aurretik. Segundo bat, Ondarroa 7, Ares 8. Ea motileak, erain arraunei, Ondarrutarrak, Galiziarrak eta Iarrak eta Hondarribitarrak. Himeno trampaldure igota, entzun duzu eperak esan digu, minutu balizarako. Etzaia arraunlariei, nahi baino lehenago iritsiko baliza. Hola, estírale. Escucharme, en 2, la gente grande, alargando una palada. 5 y 6. Zer esan duen, jende handiari luzatzeko daukaten eskatu behar. Ez duenak ezin baitu eman. Ondarroa balizaren bila. Txasoren zabaltasunaren bila. Hortzimugua, biontziko eskorre eta baliza. Ez du hau Jorge Oteiza ikusten. Ondarroa dagoeneko arraunketa sentatuta. 34 pala terdi, 35 pala da, pestainarekin. Arrankako mutilen lana. Segitzeko eta segitzeko.
Txaurti eta Brankariari, laizter emango dio abisua. Jimeno Patroi gazteak. Ekipo! Hogei baliza. Isili, kaso egin mutilak, Patroiari. Une batean hor. Bai, hor nabarmen. Estribordik sartzen da. Haize olatua. Mugimendua bazter guztietatik, Intxaurtieta askatu da. San Juanek 10 eta 14 estirudi Ondarruak hobetu dezakeenik. Prepara Iker, Txaurtietari. San Juanen atzetik izango da. Trabestearekin batera. Oraintxe, 10 eta 18. Goatu kanpoak bukatu estu hartu indugula olatu, Goatu, hori da. Donosti mesela bukatuz kanpoa, nabegatuko igu. Haupa. Entzun alduzue ikusleok, nola leike, kanporantz olatu hartuko ziguk. Bai eta bai. Kanporantz, traineruek olatuak hartzen dituzte, arraunketa bukatu ezkero eta itxasoak horretarako aukerak eman ezkero. Une honetan, Hondarribia eta Gatariaren artean 3. Galiziarrek, 10 pala falta. Hortxe, Bogota mendiko igoera bukatzeko. Eta naturaren alde jartzeko. Alejandro Fernández Brankariak egurrezko arraun hartuta. Heldu motel. San Juanen atzetik. Eta Ondarroaren atzetik. Referentzia ona. Bizkaitarrentzat. Entzun alduzue. Denbora berdina ez. Raskado harrapatu egu. Denbora berdina Ondarroarekin. 5 segundoko atzerapenarekin. Baina badakizu, Ibon, motibatu beharra dago. Hemen amatu arte behintzat gezurrak ez dira harrapatzen eta momentuan hor seguraski bere arraunlarientzako puntxo hori izango da. Hartu Patroiak alako lizentzia. Urrengoa Ziabogan. Getariako esperantza. Andoa una Seizagirre. Goiti guzita distantzia oso egokiarekin. Abisua Brankariarentzat. Ongi distantzia oso egokiarekin sartu da. Ziaboga horrek. Nicolas Rodriguezek heldu dio. Zuen aitzekiarik. 10 minutu eta 10 segundo. San Juani 4 Getariak. Ondarroari 8. Lekitxarrari 10. Eta orain. Haizearen alde, olatuaren alde. Eta korrontearen alde. Anunas. Untzakako indarrarekin. Gainean dagoeneko esan du hartu duela. Hondarribia eta Getariaren artean, une honetan, anan olatua du hori, Anolatua du Getariak. Bai. Hondarribia estropadaren buruan. Jepesak segundo bat markatzen du, beraien alde. Oraindik ez. Bizpairu segundo, 10 minutu eta zenbatean geratu dute, paliek 8, 2 segundo. Beno, patxara pixka batekin, denborak, Ziabogan, esan behar dizkizuego. Honena ama Guadalupekoak, 2 segundo Getariari, 6 San Juani, 10 Ondarroari, 12 Lekitxarrari, eta atzetik Urrutiago Ares Kaiku, eta Cabo da Cruz. ¡Espalda y al suelo! Aurrena gaitu Joseba, bale? 3 segundu Getari jai. Guazen, venga, Honezkeo, esan die Josebak bere mutilei. Argi, Patroiaren postura eta norabide aldaketari. Bai, hori esek, pestainarekin. Eta olatu etortzen ez denean, haure askotan eipatua da, segi lanean olatu etorri arte. Eta orain Ibon, arratsalde guztian zehar ikusten ari garena, 2. estropada bat hasten da, oparean,
ea, abiliziak noren alde jokatzen duen. Bai, eta eritz esango dizut, orain goiko irudiarekin ari gara, hor, bi puntak, harrapatu ananan ondarroak barruan, olaturik azkarrenak, bi puntatik Gaztelura bitartean. Orain ondarro ari den horretan, hor, ongi hartu ezkero, behar bada, eremutenetako olaturik luzeenak hemen harrapa ditzakete. Moztu gabe, segi berdin arraunen. Eartu guazita, berdin segi arraunen luze. Zeinen zikina dagoen hori, gure irakiten, heltzea nola jartzen da. Horixe dirudi itxasoak, Pasaiako badiako sarrera honetan. Toki zinez, amorragarri arraunlariarentzat. Getariako esperantzak hartua izango du olaturen bat. Bi segundura etorria da, bere desabantaila. Gira, norabidez berde, anan unas. Patroiek beti dute lana. Gaurko eremuan, ikeragarria une honetan txe. Hori olatua da Hondarribiak, aurreko zunitasun horrek, salatzen du. ¡Que no me cambie! ¡Esa es! ¡Esa es! Bueno, ¡Esa es! Ares, txanda honetan, laugarren lekuan da, 16 segundora. Ondarroak Aresi, 6. ¡Cómodos y atrás! ¡En dos! Hortxe nola improvisatu duten, estribor espaldan. Zintarekin, palkatxoa. Segundo bat, 2 segundo, Getaria eta Hondarribia eta Getariaren barruan. Eta Ondarroari urak moteltzen. Oraindik laguntzen du olatuak, inguru mari horretan. Han Izagirre. Aberitza. Olatua behar horretarako. Olatuak alde, haizea alde eta korrontea alde une honetan lau ontziek, batez ere Getariak eta Guadalupekoak. Golpe, espalda, buen final. Dichazo, pasatu Vamos a coger agua y un golpe. Oita, mamó. Giro 36. Entzun duzue Joseba Munarriz, itxasoa pasa dute, atzean utzi dute. Barruan dira. Jendia konzentratuta eta lana inbertzio. Jendia konzentratuta eta lana, Joseba. Guazen. Mezu garbiak, orbaian ozenak. Lana, konzentrazioa, isiltasuna. Fabulatu izango du gainera. ¡Serio! ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Sigue, Kamatima! ¡Segui! Han inigo zahartzazu. Triborranketik, aurrekalari, Jon Olaizola. Matxinetxaniz. Minutu bat aurretik anaia darama. Getarian. Orain olatu hartu du, Hondarribiak, 5 segundora eramana du, bere abantaila. Aprovecha que nos salimos. Bai. Hau. Vos, Getariari. Bai. 5 Getaria. ¡Guase! Segui arraunen, Arritmo sarretuta. Vamos a rematar. ¡Oh! Abiadura de joain. Earra tendentzia. Esan, Vamos viendo cómo se nos va volando. Joseba, egileak, eta esan referentzia, mesedez. Bos Getariai. Venga, 7, Zazpi. Bos, Zazpi ere bai, Mikel. Zazpi ere bai, une honetan. Jepesak hori esaten digu. 6 Zazpi. ¡Aire, Ondarri, aire! Gure tronalkaueteak hartu duen irudiarekin ederk ikusi dugu olatu hori. Getaria ordea gerrarako dago. 4 Eta orain, ia, uesta ergometroa, uesta fosoa. Baina, fisikoak, gaitasun fisikoak. Beste eragina izango du, estropadaren azken laurdenean. Ia Unai Izagirre zer dioen. Sigue buruak hemen! Txikitzeko zego guandian! Urge! Guantxazio ginetzeko! Arge! Orai!
Traineru barruan goaz, Eritz! Traineru barruan goaz! Getariarrekin kasu honetan. Beste bat! Otra más de las... Kriston estropa iten, Tanda irabazia Kriston helburuak eta, guazen, venga. Amarreko bat! Entzun duzue Mikel Orbañanos, tanda irabaztea Kristoren helburua du. Berak esana. Segi! Ahí va Aimar! Guasemei! Ritmoa gora eta dagoeneko antiguako ama, hemen barruan da. Azkeneko amarrekoan sartuta. 20 minutu eta 14 zituen. San Juanek argi 29. San Juanenik ez du onduko, Lekitxarrarena, Ondarroak. Bai! San Juanen atzetik, Lekitxarraren aurretik. Urrengoa, Ares izango dugu. GPS-aren arabera beti ere. Ondarroaren atzetik 3 segundo. Ia moteleak, eman zuek ere. Ei! Zaino nahi! Oh! Equipo! Di amarreko bat para no sprintar. Se de una hostia en el agua. Bueno, azkeneko 20koan sartuta. Aresko Galiziarrak. Ondarroaren atzetik izango ditugu. Lekitxarraren denboratan dator Galiziako ontzia. Hogeita bederatzi, San Juan, hori ez. Urrengoa 35, Ondarroa. Hori ere ez, Lekitxarrak 37, Lekitxarraren atzetik Ares. Lekitxarraren atzetik. Urrengoa Almugan. Getariak erlari bat. Jon Larrañagaren ontzia ez da erori. Honetan 5 segundo Hondarribiak Getariari. Sprintatu gabe goindikan, segilanen, Amarreko bat, pa no sprintar, amarreko bat, venga. Han zer esan duen, usteko, bukaerako joaldirako, usteko. Segi abiadura berean. Han Getaria. Argi, 29 zituen San Juanek. San Juan darrena onduko du, Getariako esperantzak, bai! Getariak 27, orain arteko denborarik onena. Eta bigarren txandan, helmugaratzeko falta zaigun, ontzi bakar, hau irudi hau. Denak porru eginda, Getariarrak, trozetatik behera. Orain bai, orain gora, orain zarritu dute. Zartzazu Azurmendi Ormazabala Munarriz kanpandegitako las. Estriborrean. Minutu erdia du, Getariarren denbora ontzeko. Rantxe 20 segundo. Ematen du Baietz. Aurretik izango alda. Hala ematen du. 1 segundo baino ez, 10 segundo. 27 Getariak, Hondarribiak, bai! 20 minutu eta 4. GPS-aren lehenbiziko datuaren arabera. Hondarribia aurretik, noski, 2 segundu terdi pasatxora, Getaria. Hauxe ba, Euskolabe Ligako bigarren txandak utzi diguna, orain arteko denborarik onena, Hondarribiarentzat 20 minutu eta 4 segundo. Tarteko eskor bat iragarkientzat, eta segituan gara bueltan, Pasai Donibanetik. Agurterdi, tropa zale, arrauntzale, berriro ere, Pasaiko badiatik CMO Valves bandera dugu hau, eta hause zelkapena 2 txanda jokatu ostean. Hondarribiaren txat denborarik onena, 20 minutu eta 4 segundo. Horixe 3. txandako ontziek, buskatu beharrekoa bandera astintzeko. Bigarren Getaria, 2 segundo eta 78 eunenekora. 3. San Juan, 5 segundora. Ondarroa 4. Amaikara. 12. Lekitxarra 5. 14. Ares 6. 7. Kaiko 28.
eta 8. Kabo, 57 segundora. Eta Eritz Hernandez, entzuten zaitut, baina ikusi ez, presnago. zuen ontzia, ze hilkalpaia jota edo entzunda edo bai, ez da? Ez atzera ez aurrera. Bai, alaxe da, motorra izorratu zaigu eta hemen eskina baten, eskerrak eman Ondarribiko untziari beraiek gerturatu baitira elkarrezketa egiteko, eta hemen dugu Joseba Munarriz irribartxu bat, zoriona Joseba. Eskerrik asko. Joseba, 2013tik etzen horrela hemen KL Liga leian, orduan zu bazinen, okerrez banago hemen begiratuta hor zertz aldai eta Julen Castrellon zenituen hankan orduan, estrepa deremu berezia da. Bai, berezia. Bai dela gila, dela herrioa eta itxaso pixkat, ez? Pero bueno, guri igual gustatzen zaigu gehiago itxasoen ibiltzea, pero bueno, holakoa izaten estropak, molatu marra estropa bat eta bira, gaur onkezea gureetan da irabazegu eta posik horretikan. Joseba, 3 gako o 3 eremu desberdin daude estropa deremu honetan, lehenengoan makur eginda ikusi zaitugu, ez dakita izeak zer nolako garrantzia duen hemen. Bai, omen beti daka pasaian bulta ematen du aizia, eta ematen du alde zela, bizka kontran, eta tramoka bilatu marrezu, bai gora, bai bera, eta bai bazterretea, bai erdia, osake, batzutan nola esaten da, holak herrioko estropa, bai muitu barzea asko, gauzak trenio askarra juteko, eta beira. Ematen du ondo ibigarela eta posik horretik. Kanpoan zer moduz moldatu zarete, zer nolako egoera dagoan kanpoko baliza horretan? Bueno, nik atenen izan lehen Mikelekin motorrakin nahiko ondo segun, pero bai, oan bizka txartu indu, lemino txarra gogo, pero bueno, ni ustez mantenituko hola, osak denak igual izango dugu hau. Darribia, bigarren txanda, goitik bera momentuz behintzat nagusitzen, ea, heltzen den eurezko txanda horretarako pausutxoa, ez? Bueno, gu badakigu gure helburua zein den aurten, ez? Kuadrilla berriak hau, jende berria, oso ondo ari gara egiten dena lan guztia, posi gauden trenioekin, oaingoz tanda horretan gabiltz, dominatzen, tanda hori irabazten, eta helburua etortzen badugu baten tanda hona jute, pues, saiatu galden eta hoben egitea. Oso ondo, Joseba, eskerrik asko. Vale, mi esket. Joseba, Amunarriz, entzun duzue, bueno, kanpoan urak mugituak daudela, eta nik esan behar banu, hemen, badiako babes honetan, une honetan, arratsalde osoan izan ez dugun, lasaialdi, leunaldia daukagu banderak erorita, eta horixe ikuspegia, horixe horiak mendebalderan txartutako irudi honekin, eta horrelako giro, eguraldi klaseekin, laute girotan, behin mareak politaman ondoren, ordu gara jontan, normalna, bueno, naturak lehuntzera egitea izaten da, orkoran banderatxo bat ere bai, nola ezpa arroxa, haizeak astintzen duena, eta pixkanaka, hemen, Donostiarren ontzia ikusten dugu, irterakunera etorriz. Horra, Igor Makazagak prestaturiko ontzia Arkaitz Diaz Patroi. Bandera bat badu bere zorroan gaur 8 Donostian irabazi zuena. Gaur, Jose Leibar bosgarren tostan Xabat Olaetxearekin batera Zierbenan aritu zen eskipaiarekin alderatuta bi aldaketa horiek Igor Makazagak egin dituenak. Gainerakoak, González, Pastor, Frantses Lara, Jauregi, eta Valentzia gaurrean, estriborrean, Urtu Bialoi artean txausti, Balda Teimaz, hemen Berme Urdei bai, horra, Biankekoak, horixe nobedade nagusia, David Duran, estriborrankatik, eta Jerai Kaion, orain arte min hartuta, Ibilidea Santurtxerra, hanketik. Diego Pérez eramandu saltzamendik, boskarrenera. Jon Untzaga, rankatik, espaldara, eta gaur, Gorka Ortega, Arrobiko arraunlaria, brankari lanetan. Beraz badira, nobedadeak, Bou Bizkaiako 14koan gaurko honetan. Horra, Zierbenako Galipoak, Aitor Lazkano, patrontzan. Aipa ditzagun, nobedade bioar, 3. tostan biak, Abel Vicente Baborretik, Alejandro Ribas, Estriborretik. Gainerakoan, Baborrean, López, Azerbi, Vicente Bera, Taku, Villanustre, Urquijo, eta Palazuelos, Brankari, Estriborrean, Gondar, Alberto González, Asturiarra, Ribas, Ismael Montes, José Ángel Gartzia eta Inigo Ibañez, Istribor espaldan.
eta Orion, gaur nobedade, Karballeda boskarren tostan, Ander Zabala aurrean, gainerakoak, estriborrean, Altxerri Mikel, Aristi Medina González, Iñaki Lortza, eta zinkunegi horrean Martxel Aldai, Peñategia Zurre Iztilizarralde, aipatutako Karballeda, eta aldape, Andonostiarrak. Guztiei gure bultza da. Horra. Estribor orantxe Donostiarra, lanerako. Zia mutilak, sorterik onena, lautxan dakidei. Biziazko. Horroita sortzi palada minutuko dau. Horrein dikarranketa luzatzeko, falkarik ez tapakia bai. Balda, Itxausti, goi arte gaztea, Urtubia estriborranketik. Makurtuta, olatu iztaria inon baldin bada, Arkaitz Diaz, erakustaldia eman zuen. Gaur sortzi Donostian, laugarren kaletik. Horren bai, arraunketa zabaltzen pixkanaka, Makazagak prestatureko ontzia. Gaur ez da hemen kale konturik. Dena kale berdinetik. Eta Patroi Bermeon lehen aipatu ez duguna, haure nobedade. Aitor Gondra. Aukera, etxeko Patroi gaztearentzat. Dagoeneko lanean, Bou Bizkaia. Patroi gaztea aipatuta, Salsamendik estropada horretik komentatu digubun, bere asmoa dela jende gaztea poliki pixkanaka sartzen joatea, esperientzia ematea. Badakigulako ze garrantzia duten arrobiko arraunlariek, aurten izugarrizko garrantzia datorretean are gehiago eta Bermeo Urdaibai horretara bideratu beharrean da. Erremedio hori gabe, eta lan zailak paraleloan egin beharrekoak batetik, ontziari aurten, emaitza eta errendumendu honenak aterarazi eta bestetik datornari begira urren urterako araudi aldaketa eta abar, kanterano bat, arrobiko bat gehiago, hori ere prestatu egin behar eta landu egin behar. Menzierrena, 2, 1, abantze mutilak. Hemen atzetik ikusita Ibon oker eginda, abiatu da Zierbenak ontzia, baina orduaz, zuzentzen ari dira orain Galinpoak. Lehenbiziko paladan hortxe balantzako eskorra ere igerri zaio. Bueno, lanerako pronto. Ligako bigarrena, Zierbena. Sailkapen nagusiko Ondarranketik, Gontzalez kontranketik. Sailkapen nagusia emanaldiaren hasieran ikusi dugu, une honetan. Zierbena eta liderraren artean, 4 puntu. Une honetan, haizeak gora, nabarmen hemen barruan. Hau nor da, hau zagutzen alduzue, arrauntzaleok. Hor Karanberri jauna. Oriotarrak, pestainarekin, bai, ala ematen du, erlaitz hartuta, Kerzenkunegi espaldatik, 2, 1, orantxe! Oriotarrak ere lanean dira, beraz, 3. txandako 4 ontziak, bota dituzte, epaileek, lehenbiziko txampan, Oriotarrak, liderrak dira, 56 puntu eta dagoeneko 3 bandera badituzte. Hau Donostiarraren ontzia. Bizkarra handi horiek, haizearen kontra, Eritz, haizeak hor egin aldu hor. Irudipen hortxea hartzen diot. Esan genezake boladaka dabilela. Bai, orain bat, 21 bat orain. Hasierako balizan ikusi dezakezuen bezala bandera ez da mugitzen, baina gu gauden tokian haizean nabari da, gainera vertikalki esan da badiaren erdian kokatzen gara, eta esan genezake hemen haizea boladaka dabilela, ez dakiguna da, hankanpoan zer nolako haizea dugun. Egia zinen garbi ikusten den hemen goitik. Hortxe leununea, eta 10-15 paladatan sartuko da Donostiarra, haizeak eragindako zikilunean Urazalak adierazten du. Arkaitz Diaz, Gaztelupeko arrokak miazkatuz, Bazterdenak astinduz. Donostiarra une honetan erreferentziarik onena Oriorentzat. Segundo bat Donostiarra, Bermeo eta Zierbenari. Eta Oriok aurtengo aurre denboraldian erakustaldirik eman badu, hemen izan zen. Eza San Pedroko jetxiran. Han kontra Gaztea.
36 paladan arraunean luze. Saian zioarra. Aitor Gondrak. Eta Urdebeiko patroia zaipatuta, Ibon, esan diogu, Joseba Monarresi 2013an ontzian zegoela, Amago da Lupekoan zegoela justo estropada eremu honetan lanean. Gorka Aranberri ere bai, orduan Urdaibairen zegoen, baina Gorka Aranberri ere orduan bazabilen hemen arraun mundu honetan. Bai, 11 urte joan dira, eta bakarren bat geratuko da, oraindik arraunlari batzuek, orduan jardun zirenak, baina ez dira gehiegi izango. Argi, Orio dagoeneko hasi baita referentziarik onenak markatzen. Zierbenari 2, Bermeori 2, Donostiarrari 3. Hemen Galipoak, ea zer dioen Aitor Lazkanok. Uera pasaz, ez du itxura txarrik ontzi horrek. Pello López hankekoari, atakean ez geratzeko bizkar hori askar sartzeko paladari. Zurigune handirik gabe, eta seinale txarra izaten hori. Bastarraren bila, lau patroiak, ura ere gora baitator, haizearen kontra, olatuaren kontra. 36 terdi. Dagoeneko Bou Bizkaia hasia da sumatzen, zikinunerik ez, baina olatu garbi horrek, Nire nola mugitzen duen hor lehenbizikoa, hor asmatu behar dute batez ere, aurreko arraunlariek ontziago gortzen. Eta hauek bai, hauek dagoeneko kanpoan dira. Beste upeleko sagardoa, edo beste upeleko nahi duzuena da hau. Zierbena presarik ez da sumatzen treneru horretan. Navarra, López, Acerbi, Vicente, Taku, gerri-gerrian. Eta pixkanaka, kanpoko zikinunera hurbiltzen. Kanpoan behar du Laster, Bermeoko Bou Bizkaia. Hemen, Orio eta Gorka Aranberri, estropada buruan. 36,5. Beñat, atakia. Listo, Resi. Dime. Repíteme. ¡Ay! ¡Das! ¡Das! ¡Aurre, Txato! ¡Tal! Martxelalde eta Lizarralde, Txato entzun dutzue, Jose Baristi da hori, bigarren tosta estriborrean. ¡Carba! ¡Vámonos! Karballe daria abisua, zer Karballe da, pasaden urtera arte 36,5. Beñat, atakia. Pasai San Pedroko, arraunlari entrenatzale izan dakoa, barka. Beñategia zu urristi ere bai, getariarra. Lizarralde, altxerri, Karballe da, batu dugun veteranoa, aldape, arruti. Ondon pasatuen paliza hori, eta orain, horrera 15 gradu jotzeko aukera eta jo berra izango dute patroi. Une honetan, Orio buruan, Zierbenari 1, Bermeori 2, 3, eta Donostiarrari 3, 4 segundu. Beraz, badia barru horretan, estropadarik ez da hautsi. Laguntziak dagoeneko kanpoan ditugu. Arroka bazterrak zuri. Horra bisure bat eman dio Gorka Aranberrik, bakarren bati. 36 palaterdi, Oriotarren erritmoa. Está muy malo fuera, Entzun duzue oso txarra dagoela. Eta hau ez da prometan aritzeko moduko tokia. Lehen ikusi ditugu, hemen ekialdeko bantxa eta mendebaldeko bantxa non dauden. Hor ondoan basta beste arroka bat, Pikatxila izenekoa, 11 marinel galdutakoa. Broma gutxi leku hauetan. Anan. Eta irudipena daukat, gune honetatik ziabo gara, kontuak alda daitezkela, arraunketa egokitu behar. Arrakastaren loria dastatu nahi duenak, asmatu beharra dauka. Anan, abisua. Ikerrimazi, estriborrei abisua.
Zierbena, dotoreari da, Orio eta Zierbenaren artean segundo bat, 2 segundo. Hor, Eta momentu bai, ona Zierbenaren bai. zat, aipatu behar dugu, Galipoa saiatzen ari dira. bai, baina Agian orain arte estropada luze xamar egiten ari zaie. nik esan behar banu lankideok aurreko planoa, nolabaiteko ikusteko modua bagenu, Bermeo ikusten da, desente baborrera bezala, Hor, bai. Iruditu zait, erabat, Hondarribiatik dator, Frantzialdetik ikeragarrizko haizea, argi bide galtzeekin, Eta iruditu zaitor, Bermeo oso baborrera zetorrela. Zierbenarentzat konforme eritz. Oraintxe, unerik osoena Zierbenarentzat. Donostiarrak 10 minutu eta 18 segundo. Hondarribia baino, argi jaun Andreok, 8 segundo nekezago. Argi, urtero izaten da, aurreko txandetatik eta bandera eramaten duten eguna, ez dugu ezer aurreratuko, baina hor, haize kontuak eta iruditzetat, bai. 31 kilometroko ipar-ekialdeko haizea. Eta urruti joan gabe asko denboraldi ikusi genuen Orion bertan, Hondarri txandatik aldaketa eman zen eta orduan Namagopekoak bandera irabazi zuen. Gaur ere iragarria zegoen, oraindik ikeragarri falta da, baina referentzia, Ziabogan, Hondarribiaren aldekoa. 10 eta 8 Hondarribiak Urdei bai, nahiko ez du sartu da, hor, heldu dio, 10 minutu eta 16. Gorka Ortega aurrekalari lanetan. Momentuz. Ziabogan denborarik onena, adi Hondarribiarena. Donostiarrari 10, Bermeori 12. Urrengoa Ziabogan, Zierbena izango dugu. Babor lan askatzen du barura, kontrapatroiak. Logika guztia du, haize klase honekin. Urrengoa Zierbenak behar du, Ziabogan. Horra, Lazkanok zuzendutako ontzia. Arazuelos, aurrezte eroingoxea, aurrekalari lanetan. Hor nola, toletan nola. Hanka baliatu, oraindik ez. Oraintxe. 13, 14. Argi, orain arteko denborarik onera. Treneru baten faltan, Hondarribiarena kanpoko balizan. Zierbenak 10 minutu eta 14 segundu. Orain, kanporantz kontra izan duten haize horrek, lagundu egin beharko, Ieke treneruei, Oriok Zierbenarena ontzeko modurik egiten duen. Gorkaran berrik orain txeskatu da marreko. Ander Zabala prest. 20 segundu dituzte Oriotarrek. Hor kontuak eta komeriak treneruak gogortzen. Anderria bisua Zabalari. Nahiko alan Zierbenarena ontzen Oriok. Zierbena oso ongi moldatu da hor kanpoko ur mugitu horietan. Segi, oraintxe. 10 minutu eta 13 segundo. Bueno, orain bi arnazaldi hartuko ditugu, Ziabogako denborak errepasatzeko. Ziabogan denborarik onena, Hondarribiak. 10 minutu eta 8 segundo. Getari eta San Juan ondoren, baina hauek banderako lehiatik kanpo geratu dira, une honetan, Hondarribia eta Orio eta Zierbenaren artean, 6 segundo, 10 Guadalupekoaren alde. Gidoilaria ari zaigu portatzen. Pasaian, estropada ere mua, estrenatzen ari garen, egun honetan. Ibon, eta zure informaziorako berriro uretan mugimenduan gaude, orain honetan txalupa txiki batean zodiak batean sartu gara, baina posible izango dugu aurrez aurre protagonistak hartzea. Bueno, posten gara. Lehenbiziko katxoiak ere ikusten dira, haizeak gora egindu nabarmen. Frantziparra iparrekialdeko haizea, nahi duzuen bezala. Oriotarrak ubera pasaz oraindik. Orain, badirudi, Zierbenaren GPS-ak arazoren bat badu. Une honetan, Orio eta Zierbenaren artean, 2 segundo,
horien alde. Listo, Iker. Listo, Miguel, Marcel. Bultzakako indarrean Gorkaran berri. Eta seinale txarra hori otarrentzat. Eta iruditzen zait, Y acaba. Hondarribia zaleak, Hondarribiako arraunlariak, urduri, eta tentsioz beteta egoteko arrazoiak badituztela. Sigue adelante. Hau zikinunea, zikinune nabarmena. Bat. Bien. Dale. Estropa eremuko, tokirik zikinena nabarmen. Machacón, Marcel, dale. Entzun duzue Joseba Fernandez aste honetan, Euskal Telebistako albistegietan. Costa Kantabriako lekurik txarrenetakoa arraunerako. Bat. Horixe, Donostiarra barruan da, Va, Joseba. badiaren babesean. Va, Ollarte. Va. Sigue. Sigue. Bárlete. Aloi arte gaztea, Sigue. Dale. Itxausti hirugarren tostan, Arrobiko palda ere bai, Dale. eta 18 paladan, Donostiarra, Dale. une honetan, txanda burua, Orio Zierbenari, bi, bat, Donostiari, bederatzi, Bermeoren GPS-a galdu egin dugu, ez, 12 Bermeo. Nik esan behar banu orain, bueno, kanpoko zikin hori, haize zikin hori, hemen, barruan, badiako enbutu honetan, lagundu eginko die ontziei. Mismo tiempo que Orio. Bai, segundo bat markatzen du GPS-ak Oriotarren alde, Lazkano. Escucharme, Orain, Hondarribiarena jakin beharko genuke, informazio osoa izateko, Una. hau luzea izango da, Sitio, machaca final. Ez ere arraunlarientzat. Hombro. Hortxe, estriborrean ikusten alduzue, Chavales. zutabe, zuri eta orlegi hori, hortik aurrera, urak lasaitu egingo dira. No subir profundo. Ahí. Tac. Profundo. Kanalaren erditik lau patroiak. Eta bien bitartean Ibon notizia non, albistea non guan, bagoaz pixkanak hurbiltzen Hondarribiako ontzirutz, edo zer gerta daitekeelako minutu hauetan. Lanza. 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 Más fino. Ziagoan eritz, Hondarribiak 6 segundo zituen Chavales. bere cambia alde. ahora. 40 ritmo. Baja. Berrogei paladan dagoeneko Zierbena, Estira. Hogeita menetzi berrogei paladan. Estírala. Chavales. Dos delante de Orio. No quiero más ritmo. Bai. Une honetan lehenbiziko aldiz, erreferentziarik onena Zierbenarentzat. Con el hombro. Con el hombro. Lazkan hori eso. entzundako informazioa, baiestatu dezakegu Con el hombro. gure GPS-arekin. Ataque profundo. Un segundito. Bien. Dale, ahí vamos. Bermeo Amalaura. Arriba. ¡Ay! Elchi. Bai. Segundo bat, bi segundo, orain Zierbenaren aldekoak dira. ¿Listos? Berriz. Zer ikusi behar dugu eritz, bandera bat eta un honetan 3 hautagai. Acaba. Batzuk horiak, besteak zuriak eta besteak berdeak. Sigue. Eta gu berden ondoan gaude, eta esan beharra dago urduritasuna badagoela untzi barruan, informazio eske, beraien entrenatzaile eta zodiakari, eta ikusiko dugu azkenan lortzen duten gogoratu, lehen esan bezala, iaz ere, alaxi irabazi zuela Ama Guadalupekoak bandera Orion izan zen orduan, bai, bigarren txandatik, gero haizea aldatu zen, eta horri irabazi zuten. Ikusiko dugu, urduritasuna badago Ibon behintzat. Mantzen. Chato. José. Erreferentziaren jabe, azkeneko minutuan izango da Orio, orain GPS-arekin eta, patroia entrenatzaileari galdezka. ¡Ay! Chavales. Bueno, Confiérvana. honek Hitchcocken pelikula dirudi, Orio eta Zierbenaren artean 2 segundo Galipoen alde. Bien. Hondarribitarrena ez dakigu. Lau. Dale. Dale. Han, Martxel Aldai, giazu ere bai atzetik. Recto y arriba, ahora, por favor. Beste segundo bat Zierbenarentzat. 3. Sigue. No cambiar. Sitio. Pa. Espalda. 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 Dani Perezek pasaden astean esan zegoen Orio ez zuela hain urruti ikusten. Sigue remando más caño. Beste bat Zierbenarentzat, 4. Sitio espalda. Sitio espalda. Ataque. No va. 4 segundo Zierbena Orioren aurretik. Eta Donostiarra dagoeneko azkeneko minutuan sartuta,
Beno, azkeneko minutuan sartuta. Donostiarra sartzean, hartuko dugu referentzia garbia, Hondarribiarekin, eta gero nolabaiteko kontuak atera eta zerbait argitu dezakegun, une honetan Zierbenak hori, post, beste bat. Donostiarra eta argi, Donostiarrak Hondarribiarena hobetu ez, baina barrurantz denbora sartu dio, Donostiarra eta Zierbenaren artean 9 segundo badira, bukaeran, nik esan behar banu, une honetan, Zierbenak dena alde du, bandera bere egiteko hori bost, eta Donostiarrak helmugan markatu duen denbora ikusita, estropada buruan, Zierbena. Horiok orain segundo bat jandio, Laura. Argi pixkanaka azkeneko 20 paladatan sartuta. Bermeoko Bou Bizkaia. Zierbenarekin 16 segundo galduta. Donostiarrak. Hemen datu entxalada handi samarra daukagu. Ez du onduko, Hondarribiarena, Getariarena ere ez, eta Donostiarena ere ez, San Juanen atzetik, nik esan behar banu, San Juanen atzetik, Hondarroaren aurretik. Eta argi hurrengo kronoa, Horiok 2 segundo jandizkio Zierbenari. 2 irura, bost atzetik ibili da Horio, une honetan, 3 segundo atzetik. Zierbena estropada buruan. Hautsi beharreko denbora Hondarribiarena, 20 minutu eta 4 segundo. Oraintxe, 20 segundo, ba! 2, 3, Zierbena Hondarribiaren aurretik. Beno, 19 minutu eta 52 segundo. Horixe, Oriotarrek ondu beharreko marka, ligako 4. bandera, astindu nahi badute. Une honetan GPS-ak 4 segunduko atzerapena ematen die horiei. Eta datua, Zierbenak Donostiarrari 15. Anakulio atera eta latigo atera eta Gorkaran berri. Ez dirudi. Oriotarrek, Zierbenaren denbora, Galipoena onduko dutenik, azken txampan sartuak dira Oriotarrak. 15 segundo falta, 10 paladan ez dira sartuko, honen bestez, ligako lehenbiziko bandera 5, 4, 3, 2, 1, Zierbenara! Zierbenak ligako aurreneko aurtengo bandera, Orio zailkapenean, 2. eguna salbatuta nahi baldin baduzue. Horra Galipoen poza. 5. jardunaldian etorri da. Dani Perezek prestaturiko kuadrilaren lehenbiziko garaipena. Estriborrankean, Estiturruti malkoak. Manuel Angel Gondarrek. Eta argi, sailkapenean Hondarribia 3. izango litzateke eta Getaria 4. Donostiarraren aurretik eta tartean gero San Juan sartuko litzateke. Beno, itxaron dezagun, patxadaz. Denbora jaso arte, epailearen bedenkazioarekin eta gaurko titularra hause bandera. 4. bandera. CPO Valves bandera, Zierbenara joango da. Eta haze poza, Zierbenak unzion doan gaude irrifartzu. Izango ez dute ba, Laskano patroia. Ziabogan zenbat zituen, Zierbena eta Orioren artean, hortxe, denbora berean, eta barrurantz egin dio, aberiak, eta nik izan behar banu, barrurantz, zeran, Oraintxe denbora. 6 segundo izan dira eritz. Bukeran, gero errepasatuko ditugu denborak, baina nik izan behar banu, Ziabogako unetik
baurrengo 4-5 minutuan. Iruditan zelkapena. CMO Phelps, bandera laugarrena, Zierbenarentzat 12 minutu eta 52 segundo. 6 segundo pasatxora. Bigarren, Orio. Argi, bigarren txandatik. Hirugarren Hondarribia, ia 12 segundora. Laugarren Getaria, 14 segundo terdira. Donostiarra, bosgarren 15-tera. San Juan, 6garren, 17-ra. Argi, Urdaibai, 7garren, hirugarren txandan aritu da, baina aurreko txandan aritutako, Hondarribia eta Getaria eta San Juan sartu baitira. 8garren, Hondarroa, 9garren, Lekitxarra, 10garren, Ares, 11garren, Kaiku, eta 12garren lekuan, Cabo da Cruz. Eta, sailkapen nagusian, berriz, Oriok lider jarraitzen du, lehenbiziko tokian, 3 banderekin, baina argi, Zierbenak gaur, puntu bat murriztu baitio liderari, bandera bat ere badu, hortxe ikusten duzue, ondoko lehiatilean, 3garren Donostiarra da, 45 punturekin, 3garren lekua Jan Diokako txartean, berme hori 45 punturekin, Gipuzkoarrak eta Bizkaitarak. Ondoren, argi, Hondarribia, 4garren postutik 2 puntura jarri baita 5garren. Getaria 6garren, egonkor gora begira, 35-terik. Ondoren, Zikili Zaltxai Keragarria, 7garren Ares, 8garren San Juan, 9garren Hondarroa, 3 puntutan, 24 Galiziarrek, 23 Arrosek eta 22 Hondarroak eta Legitxarrak bat gutxiago, beraz, 3 puntuan, 4 treneru baditugu, hor langa bat, bota beharko dugu, 11garren Kaiku, 11 punturekin, gaur Kabori hartu baitio, eta azken lekuan Kaboko Galiziarrak 10 punturekin. Eritz Hernandez, zurea da hitza, zurea da unea. Alaxe da, gurekin baitugu Aitor Lazkano, Galipuen patroia. Aitor, zorionak. Bai, arratsaldeon. Por fin, Aitor, por fin. No sé cuánto te ha costado visualizar este momento, pero por fin ha llegado la bandera. La verdad es que ha costado que llegase, pero teníamos claro que el día que hiciésemos una regata completa íbamos a estar ahí sin duda. Y eso ha pasado. Regata completa y regata complicada. Hablábamos fuera de cámara. Se os ha empeorado un poquito el tiempo, el viento ha arreciado duro. No sé cómo has visto la regata, porque desde la tele se veía que se os estaba complicando. Sí, la verdad que hoy ya pintaba una regata complicada por lo que mandaban de mar, ya que hacías media regata dentro, ¿no? Y luego tenías que salir otra media fuera, volvías, tal. Y era regata pues de adaptarse, hacer bien los reglajes que tocasen para salir. Y al final, pues el que mejor se ha adaptado, yo creo que se lo ha llevado, porque nosotros también nos ha costado, cuando hemos salido del espigón, igual un minuto así nos ha costado juntarnos, pero luego ha sido el otro minuto llegar hacia boga, dar vuelta y todo perfecto. Aitor, y vidilla a la liga. Sí, hombre, eso yo creo que todos los que somos, aunque estemos remando aquí, los aficionados de toda la vida y todo, es lo que venimos pidiendo, ¿no? Y aunque nosotros, por ejemplo, estemos en la pelea y no vayamos ganando de calle, pues eso también nos da vidilla y ganas de venir todos los días a por más. Bueno, Aitor, ¿me hacéis una demostración cómo se celebra una bandera en Ziervena o qué? Venga, vamos a intentarlo, a ver qué sale, esto espontáneo, ¿eh? ¡Venga, te quito equipo! ¡1, 2, 3! Aitor Lazkano, pozik izango ez daba, ezagundu, haren austonuak, haren irriparrak, haren denak, otorea ospakizuna, Zierbenarena, barrurantz estropada, txikitu egin baitu, eta jarraian, gaur itxuraz hor goraberaren batzuk izan dira, GPS-aren, patroiaren sailkapena emateko garaian, gaur punturik ez da eman, arazo gorabera teknikoren bat izan da, eta beraz, estropada hasi aurretik geneukan sailkapenak, bere horretan dirau, Jose Amunarriz, ikusi duzue, patroi honenaren elastikoa jantzita. Hemen liderra Gorka Aranberri eta bere arraunlariak banderaren bila etorri eta bigarren bere txarrean, nahi baldin bada, eguna salbatuta, kako txartean, esan beharko dugu, lidertzari eusten baitio, eta orain Gorka Aranberrik jasoko du
ligako liderrari dagokion Eusko Label Maillota. Leandro Azkue, Garrantzako eta Itxasertzaren garapeneko sailburu ordeak mandio Aranberriri Maillota. Orioren erreferentziak onenak izan dira, Itxasora atera bitartean, alegia, estropadako lehenbiziko 6-7 minutuan, ondoren, brankaz dagoeneko, Zierbena, hasi da, denbora, desabantaila hori, murrizten, eta barrurantz, bizkorrago etorri da, Galipoen ontzia, Oriotarrena, baino, eta gaur, beste gauzen artean, haizearen taturik ere ez daukagu, baina bistakoa izan da, 3. txandako ontziekan kanpoan haize ufada gogorragoak jaso dituztela. Zaleok, eta itezte mugitu, jarraian Zierbenaren azken minutua ikusiko baitugu, joango algara Galipoen ontzira, aurrera. Espalda Iñigo, Iñaki, para el máquina, para atrás, para atrás, para atrás. No, Alberto, Alberto, Seba, postura en ataque, Gonda. Peño, 20 de postura, 1 y 2, 20, pa, para atrás 1, para atrás 2, 3 con espalda, 4, 5 más cómodo, hostias, 6, 7, cómodo, 8, juntarse, 9, 10 más, 1, lanza, 2, lanza para atrás, 3, 4, espalda, 5, 6, sigue, 7, tac, 8, pa, 9, sigue, otra, vale. Sí. Azken minutua ikusi duzue, eta baita Zierbenako arraunlariek bandera berea dela jakin duten unea. Horra Aitor Lazkano ustera arrobiko patroia nola espa. Txapela Nikola Zagartzazu jarri dio. Lanbide Heziketako plangintza eta antolaketa zuzendariak. 3.650 euroko txekea ere bai. Bueno, orain zintzurra preskatzeko. Botelea zabaldu eta bien bitartean. Aipatu nahi dupa, gaurko 14koa. Aitor Lazkanoren agindupean aritu diren arraunlariak. Laborrean, ez, banderaren ondoren. Horra, Aitor Lazkano, 4. CMO Belf, bandera aztenduz. Egon deiala, Lazkano, Palacio Losi, bandera. Gaur, eskifaian, Baborrean, Pello López, Sebastián Azerbi, Javier Gartzia, Alessandro Taku, Julián Villanustre, Iñaki Urquijo, a Carlos Palazuelos, Estriborrean berriz, Manuel Gondar, Alberto González, Urdax, ez okerreko nahi ganintzen, Estriborrean Gondar, González, Ribas, Montes, Gartzia eta Ibanez, Palazuelos aurrean, eta Baborrean, López, Azerbi, Vicente, Taku, Villanustre eta Iñaki Urquijo. Eritz, zer diozu? Gozatzen nago, Ibon, Zierbenako arraularien irrifarreaz lan egin dute, lehen hasieran aipatu dugu, saiatzen aizela baina momentu zaririk ez dutela aurkitzen, gaurkoan erakustaldi eman dute Galipoek, eta oraintxe berriro gozatu eder hartuko dute arraunak Pasaiako zerura igota. Eskubakarrarekin bandera hartuta. Hora arrauna mutilak. Hainbeste sufrekarioren ondoren. Hainbeste gimnasio ordu. Hainbeste ordu tristeren ondoren. Etorri baitzaizue. Saria. Bueno. Lankideok. Iruditzen zait laster. Agur esateko ordua ere. Iristen ari zaigula. Eritz Hernandez, zure azkeneko balorazioa entzun nahi nuke. Gaur pion artean, 3 lana egin dugun egunean, gaur bintzat afaria ondo irabazita joango gara. Bai, alaxe da, jotazu ibili baitara, baina gustura. Lehen aipatu dugu, Ibon.
Gogoz geundela San Juanera bueltatzeko estropada bat gozatzera eta guri behintzat hemen txalupan denetari gertatu zaigu txalupa izorratu, orain txalupa berria. Gainera, Zierbenaren leheneko banderera ikusi dugu Euskolabel Ligan eta horrek zer esan nahi du, Liga pilpilean jarri zaigula. 3 puntura hurbildu dira Galipoak Oriotik eta beraz horrek esan nahi du bihar San Nikolas ontziak bere etxean zerbait desberdin egin beharko duela berriro bandera irabazi nahi baldin badu Euskotren Ligan, lehengo lepotik buru Arraun Lagunakek berriro kolpea mai gainean ibon, eta ikusiko dugu nola erreakzionatzen duten batez ere, aipatu du gizonezkoetan Orion emakumezkoetan ere, Orio aipatu behar. Estropada guztietan, 2. izan baitira, segundu gutxitara, baina 2. segurazki bihar etxeko estropadan amorru bizizaterako direla neskak. Eta bestela, esan behar plazer bat izan dela San Juanen hemen egotea, plazer bat, berriro ere gure ikuslei benetako arrauna eta goi mailako arrauna erakustea, eta batez ere lortu badugu behintzat arraunlari sentitzen dutena telebista bidez transmititzea ere, hori plazer hutsa da. Ederki Beritz, zuretzat ere itzordua, bihar Orion, arraunlariak antxe izango baititugu, Orioko 30